Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, sanideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Hoi jainko, zuk salbatu gaituzu eta zure seme alabatzat onartu. Begira onbera, seme alaba ordeko egin gaituzu noi. Kristogan sinisten degunok, egiazko askatasuna eta betiko bizia izan ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoluak Korintotarrei, senideok, jakintzak puztu egiten du, maitasunak eraiki, norbaitek zerbait badakiela uste badu, ez da oraindik behar bezala jakiten hasi. Jangoikoa maite duena, ura ezagutzen du jainkoak. Sasi jainkoez eskainitako haragiak janari dagokionez. Badakigu sasi jainkoak ez direla ezer munduan, eta jainkoa bat bakarra dela. Badira bai, zeruan eta lurrean jainko izena dutenak, eta asko dira horrelako jainkoak eta jaunak, baina guretzat ez da jainko bat besterik. Aita, denak harengandik baitira, eta guarentzat ez da jaun bat besterik Jesu Kristo. Denak haren bidez baitira, eta gu ere haren bidez. Baina guztiek ez dute jakintza hori. Batzuek orain arte, sasi jainkoak gurtzera ohituak, egiazki sasi jainkoei eskenia balitz bezala, jaten dute haragia, eta haien kontzientzia ahula izanik zikinduta gelditzen da. Beraz, zure jakintzak galtzera eramango du zure anaia ahul hori. Horrentzat ere, Kristo hila izanik ere. Horrela, herrialdeen kontra pekatu egiten duzuela, haien bihotz ahula zaurituz, Kristoren kontra egiten duzue pekatu. Beraz, janari batek, nere anaia bat, galbidera badarama, ez dut behin ere haragirik jango, nere anaia galbidera eraman ez dezadan. Jaunak esanak. Erantzun salmoa. Eraman nazazu jauna zure bidetik. Jauna, zuk aztertzen nauzu eta zuk ezagutzen. Zuk dakizu noiz esertzen naizen, noiz jaikitzen. Urrundik ulertzen dituzu nire gogorakizunak. Noiz nabilen, noiz natzan zuk ikusten duzu. Nire bide guztiak ezagunak dituzu. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei, hau diozuet, nik entzulehoi, maita itzazue zure etxaiak, eginon gorroto dizuetenei, berenka madarikatzen zaituztenak, egin otoitz gaizki esaka ari zaizkizunentzat. Masai batean jotzen zaituenari, eskain ezaiozu bestea ere, eta zure soingainekoa kentzen dizunari ez ukatu jantzia. Eskean datorkizunari emaiozu, zurea kentzen dizunari ez itzulerazi. Egin besteei haiek zuei egitea nahi zenuketen bezala. Maite zaituztenak maite izanik, ze eskerron zor zaizue. Pekatariek ere maite dituzte beren maitatzaileak. Eta hon egiten dizuetenei hon eginik,
ze eskerron zor zaizue, pekatariek ere egiten dute beste horren beste. Ordaina hartzekotan aurreraturik, zer eskerron zor zaizue. Pekatariek ere aurreratzen diete pekatariei, gero ordaina hartzekotan. Zuek ordea, maita itzazue zuen etxaiak, egin on eta ez aurreratu ordainaren zai egon gabe, eta zuen saria handia izango da, eta goigoikoaren seme izango zerate. Bera ere ona baita guztiekin, eta esker gaiztoekin eta esker txarrekoekin. Izan zaitezte errukiorrak, zuen eta errukiorra den bezala. Ez epaitu eta ez zaituzte epaituko. Ez gaitzetsi eta ez zaituzte gaitzetsiko. Barka ezazue eta barkatuko zaizue. Eman eta emango zaizue. Neurri zabala, botako zaizue altzora. Eta betea, eragina gainezkakoa. Zuek erabiltzen duzuen neurriz, izango zerate neurtua. Jaunak esana. Evangelioek ez gaituzte, nolabait ere, eramaten edo bultzatzen pertsona gogorrak, zorrotzak izatera besteekin. Hain zuzen ere, kontrakora baizik. Esan genezake, evangelioak irakurrita, ohartzen gera Jesusek nahi duela bihotz zabalak izaten saia gaitezela eta errukitsuak. Eta hori ulertarazteko nahi du guk nola bate, entenditzea jainkoak nola maite gaituen. Maite gaitu guk merezi gabe, naiz eta guk ongi ez jokatu, berak berdin maite gaitu, damutzen bagera poz-pozik barkatzen digu, eta beti errukitsua eta konprensiboa da jangoikoa. Eta ez da gelditzen lehen egindakoarekin, baizik eta barkatzen den momentutik barkatuta gelditzen da. Eta nahi du Jesusek saia gaitezela gure artean modu hortan jokatzen. Ez batzuk besteekin gogorrak eta zorrotzak eta izaten, baizik eta bestelako jarrera errukitsu bihotz zabal hori eukitzen saia gaitezela. Gaurko evangelioan horren adierazpide asko aipatu dizkigu Jesusek modu praktikoan. Hain zuzen ere, alde batetik eskatzen digu nola maitatu behar dugu baita gure etxaiak ere. Ez duela meritu berezirik maite gaituztenak maitatzea, oso ongi dago. Eta elkar maitatzea eta ongi egiten digutenei ongi egitea eta hori oso ongi dago. Baina Jesusek ulertzen eman digu horrek meritu berezirik ez duela. Berak bere jarraitzaileoi gehi eskatu nahi digu. Saia gaitezela baita guri on egiten ez digutenei on egiten eta nola bekere esateko gure etxaiak eta maite ez gaituztenak eta gorrotatzen gaituztenak nola bekere maitatzen. Jakina horrek ez du esan nahi denen adiskide minak izan behar degunik, edo erabat haiekin egon behar degunik, edo erabat favoreak egiten ibili behar degunik, baina bai gonbidatzen gaituela bihotz zabal hori eukitzera. Pertsonaren bat damutzen bada eta barkamen eske etortzen bada, jakina nahi du Jesusek barkatzeko prest egon gaitezela. Guk ere norbaiti zerbaitetan faltatzen baldin badiogu, nahi du Jesusek joan gaitezela berarengana barkazio eske humiltasunez. Horiek denak esan genezake ezinbestekoak dituguna. Horregatik Jesusek hoxe eskatu digu gaurko evangelioan. Ez dezagula bilatu, ez da ere mendekurik esaten digu, masail batean jotzen zaituenari eskain ezaiozu bestea ere. Batez ere esan nahi digu, ez degula horrek gauz bat egin dit, karren bat egin dit, eta nik beste bat ingo diot berdin-berdina. Horakorik ez du nahi Jesusek. Horrek ez du esan nahi justiziazkoa denik defendatu behar ez denik, edo utzi behar zaienik besteai edo zer gauza egiten, edo zein injustizia burutzen. Horakorik ez du esan nahi Jesusek. Baina ez du nahi mendeku goserik guk izatea. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, kontseju, aholku eder hauek
Ez epaitu eta ez zaituzte epaituko, ez gaitzetsi eta ez zaituzte gaitzetsiko. Barka ezazue eta barkatuko zaizue, eman eta emango zaizue. Pentsa dezakegu halako giroa bai mundu honetan ere, gure artean, lortzen badugu halako giro politia, Jesusek eskatzen diguna gauzatzea, denentzako mesedegarria dela. Ez ibiltzea, gaitzesten, epaitzen, seinalatzen, baizik eta bestelako modu batean jokatzen saia gaitezela. Nahi ez dugu bezala, bestek gurekin modu hortan jokatzea. Horregatik, Jesusek esaten digu halako esaldi sakona, eta nahi dugu garrabatuta eduki dezagula. Zuek erabiltzen duzuen neurriz, izango zerate neurtuak. Besteekin gogorrak eta zorrotzak eta bihotzgabekoak izaten bagera, ez dut uste jainkoak hola, baina nahi du Jesusek pentsa dezagula. Guk besteengan eta jainkoarengan konprentsioa, ulermena eskatzen dugun bezala, nahi dugu saia gaitezela hola izaten. Horregatik, bihotz zabalak, errukitsuak, beti barkatzeko prest baldin bagaude, ordun ere modu hortan izango gara gu ere neurtuak. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan, bereziki pakearen alde. Benetako pakea justiziatik eta egitik datorren pakea nagusi izan dadin gure bihotzetan, gure etxeetan, gure herrian eta mundu zabalean. Eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Jose Mari Aristikuño, Angel Arretxe eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hoi jainko, zu zaitugu egiazko jainko zaletasunaren eta pakearen iturria. Egizu doaionen bidez, aitor dezagula eta guretsi zure handitasuna. Eta sakramentu hau hartzeak sendo dezala gure arteko elkartasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun, betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baidegu, fede biziz, haren piztuera itortzen eta itxaropen sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta aingeru guztiekin, goresten zaitugu beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, dia guztiek jainko jauna, santu zera gai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu
Ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoalan ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hiletan biztu zerala jauna, berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian, zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Jose Mari Aristiguño, Angel Arretxe, eta Andres Zestau. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia Tobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santua izan beti zure izena, eta beti zure regnua. Egite zure naia zeruan bezala gurrean ere. Emaiuzu gaur egunotako ogia, markatu gure zorrak, gure zorunari barkatzen diogun ezkero. Eta ez duten tarira eraman, baina atera gaitzatu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiuzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurearen zurerentzat zure ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa. Zukentzen dezu munduko betatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko betatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko betatua, emaiuzu pakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotxa ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna nire naiz inor zure etxean sartzeko, baina mesatuz bat eta sendatuko nahi.
dezagun otoitz. Hitzaren eta sakramentuaren mailan janabitzen eta bizi berritzen dituzu jauna zure fededunak. Zure semearen doai handiak balia dakizkigula, haren bizian beti parte izatea merezi dezagun. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren pakean.